Netzat gaurko ekitaldia berezia izan da. Beste batzutan etorri gai ikastolakin zinema eta hola ikustea, baina inoiz ez izan oso pertsonala bezala izan da etorri janekin eta holare bai. Gaurko ekitaldia iruditu zait oso garrantzitsua, gure adina daukaten nerabentzako. Gaur egun asko daudelako patinetekin eta bizikletekin ibiltzeianak, txoro batzu bezala, kaletik. Gaurko ikasitakoa netzako da patinete elektrikoa, netzako zen nola joku bat, hola esatekoa, baina azkenean beste goz bat da oso importantea da. Iruditu zait dami izaten gukin dauna bezala hitz egiten. Gurire bai arreta gehiago jarri arazigula. Pertsona bat da horren atzen egiten dauna gukin hitz egiten daula. Atentzioa asko deitu dit, ez da beti bezala galdera idatzi eta erantzun. Izan da pertsona real batekin bezala hitz egitea. 2024 da, iazko urtean, gure ustez, 25 urtetik erakoste bat gazte egon ziren inplikatuta trafiko istripu batetan. Hirurehun eta hamaika. Esan behar dizuet, oso urrutik geratu zaretela. Gehien harritu nahuena hildako pertsona zifra. Bide segurtasunaren inguruan lan egiten, eskolarrak bideratzen, zuei pasua ematen. Eta horrez gain baita ere, istripuak eta direnean, sarri eta lehenengoak izaten gara aurrera heltzen. Buruan dut justu hemen parean Amasa kafeterian aurrean gertatu zen erropaketa bat behin. Zebra bidetik emakume bat gurutzatzen ari zela, kolpatu eta lortzen agotasun. Bolkatuta zegoen, saiez baten gainen ikustezan beso bat, pertsona baten besoa autoak harrapatuta. Eta barruan zihoazten 5 gazte, 15 eta 20 urtetako tarteko. Burua zeukaten hankak edukitzen lekun, eta zeuden buruz bera almaztian sartu. Ezkerrako aldetik gindua zen, autoak horro zarraz genezkan, ez eta horrendagoetik kotxerik, batean, airea aurkitu ginen, bide bazterrean zegoen honelako muro baten gainetik bota gintuen golpeak eta ia itxasora erori ginen. Zegu gaztetxoen kontua bakarrik dela, baina helduok ere badaukagu arreta eta ardura esango genuke. Kontu zibili behar gehala, bizitza gure eskutan da.